urte gazte talde batek bat egin zuen, eta Tokialai Peña sortu zen. Haientzat Manuel Turriasek ereserki bat konposatu zuen. Eta Los Pistachos taldeari eta Peñai esker berreskuratu eta bere gaitero maiteekin batera interpretatuko dugu. Ereserki hau gaur egun uharteko jaiei kolorea ematen dieten lusoi marraldunak janzten dituzuen guztiei eskaini nahi dizuegu. Gaur gurekin zaudeten ontzat eta jada gure artean ez daudenen horremenez. Gure mayordomoek zuen ereserkiaren erritmora dantzatuko dute, zuen omenez. Gora Tokialai Peña! Thank you.
Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.
Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.
Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri. Ian Ware, pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.